ez nire demanda hundiz eta medikatzen zan ez nire orduntxe sasoien edo medikatu bako ez nire izate zan. Daneako, medikatutako eta guk amari parrokuez medikatuta jaiute mintzen. Medikatuten nahi dut esan uraz. Parrokoi erurintik gintzeko. Parrokoi zuek eta medikatuta. Medikatuta, urakin medikatuta. Bai. Eta beste iniez. Berak gure bat prozesua, binitzen prozesua, hona beste, ez nire. Da, guk zilekela, horraz prozesua ze emon, diruk. Da, bai ez da, amak, ez da hilapaetan, ama no. Horren itxiero, da, ez nire haen biduaz, gainetikoa ura. Eta... Da, sekula ez da banerak kalama